Kaixo, irina izan da gizakiaren elikagairik oinarrizkoenetako bat, historia aurrean alea txiki egin eta huts jangarri bihurtzen zela aurkitu zuenetik. Gaur pauso bat urrutirago joan nahi dugu irinaren historian eta hasteko erakutsiko dizuegu zerealekin bakarrik ez, beste produktu alternatibo batzuekin ere irina egin daitekeela. Irina egiteko eta zerealak prozesatzeko puntako teknologia erabiltzen duen lantegi bat ere bisitatuko dugu. Eta teknologia berrienetatik lan molde zaharretara itzuliko gara. 16. mendean errotarriak egiten zituzten hainbat harrobi zeuden Jaizkibelen eta garai hartan garrantzi handia izan zuen industriaren aztarnen bila ibiliko gara mendian. Has gaitezen! Dereko nekazaritza eskolan gaude, bertan nekazaritza familiako zikloak ematen ditugu, eta hemen dauzkagu gure nekazaritza arloko ikasleak babasabala batzen. Eskolan normalean nekazaritza agroekologikoa egiten dugu, eta orduan Bizkaian gaudenez Bizkaiko laboreak eta barietate tradizionalak erabiltzen ditugu, eta hoiekin saiatzen gara, proiektuak ateratzen gero gure errekurtsoak direnak berbalorizatzeko asmoz. Biozientzia eta jasangarritasun arloan, gure ikerketa eta berrikuntza arlo bat elikagaiak, agroelikadura, bioekonomiari lotutakoa da. Eta bertan ikusi ginen, gizartea aldatzen ari denean ere bai, adibidez, basogintzan sortzen diren produktuak, edo gure hosteleritzako eskolatan, sortzen diren hondakinekin eta horrela, aukera baginokela, ekonomia zirkularra landuz, produktu horiekin irin berri batzuk sortzeko. Hauxe izan du da gure irinak proiektuaren sorrera edo abia puntua. Ahora vamos para el obrador. Adibidez, orain gure ikasleak obradorera eramango dituzte babasabaloiek eta produktu edo lehengai horrekin egingo ditugu hainbat lerro. Gure irinan proiektuen barruan egiten duguna da, babak eta batu berez, produktua bera, eta eraldatu egiten dugu irine lortu arte. Guk lortzen dugu irine hori produktu desberdinekin, einjako irine lortzen dugu. Bai eskurrak, intxorrak, babak, idarrak, bababaltzak. Las que son perfectas las vamos a ir separando aquí en el botecillo, vais mirando, y las que tienen alguna picadura, las que son un poco... Lortu dugu ja babak irine egiteko, kaltekizenak, itxurize dizenak, eta ingo duguna da bertara eruen molienda mekaniko bat egiteko. Hasik eran pentsu testurako produktu bat lortuko dugu. Bea Brenda. Eta, jausten da ona. Ekarriko duguna da ona blisterrera. Blisterrien eukingo dugu abiadura ertain batien eta berotzen danean geratu ingo dugu lortu arte testura oinokan eta finaua. Hortxe lortu dugu testura hartain bat eta honekin gure duguna da irin formaia fin-finena lortzea. Orduan, baea pasatuz, lortzen dugu azpian, erabilgarri izango jakun irina eta goizen soberakinak izango dira. Azken produktua bera, olako botitan edo plastikotan jartzen dugu eta egiten dugu batetikan teknika erabialdu analiziak eta egiteko, edo bezetikan hartzan da bialdu eta bertan egiten dabez jakin mota desberdinak lortu. Gure irinan proiektuak daukan ezaugarrietako bat, elkarren arteko aberastasun hori edo auzolan hori da.
proiektuak lehendabiziko abiapuntua nekazaritza ikastetxean hasten da. Irinak sortu ondoren zer egin behar dugu, irin hori ezaugarritu. Eta horretarako teknikara ekartzen ditugu, eta teknikak daukan elikagai laborategian, irin horren ezaugarritze prozesua egiten dugu. Nekazaritzako elikagaien laborategian aurkitzen gara, eta hemen Derioko nekazaritza eskolatik etorri diren lagin horiek aztertuko ditugu, eta egingo ditugu azterketa, bi motatako azterketak. Alde batetik balio nutrizionala begiratuko dugu, aztertuko dugu, eta beste alde batetik ezaugarri teknologikoak aztertuko ditugu. Ezaugarri teknologikoak dira azkenean irin batek zer jokabide edo zer jokamolde izango duen sukaldean. Ze gaitasun daukan ura txikitzeko edo olioa txikitzeko. Balio nutrizionala aztertzerakoan, alde batetik makronutrienteak aztertzen ditugu. Lagin horiek dituzten grasa kantitatea, proteina kantitatea, karbohidrato kantitatea eta zuntza ere determinatuko dugu. Makina hau, zuntz dietetiko osoa zehazteko makina edo ekipoa bat da. Metodo honek 3 atal edo 3 etapa ezberdin dauka, eta alde batetik imitatzen da urdailean egiten den digestioa. Azterketa hauen helburua da alde batetik ezagutzea daukagun irin horiek makronutriente edo nutriente horietan duten balioak eta irin horiek izango duen konportamentua ezagutzea. Gu irina hauek jasotzen ditugu Bilbao Ostalaritza Goi Eskolan, eta hor egiten duguna da produktu berriak egitea irina honekin. Azkenean ikasleekin egiten dugu berrinkutza gure laborategian, eta kasu honetan egin dugu berrinkutza Indabaren irinarekin. Zer lortu dugu produktu ezberdin batzuk, eta beraiek produktu honen desarrolloan hartzen dute parte. Egin ditugu, adibidez, batido bat irinarekin, gofreak egin ditugu ere untable bat, eta beste snack desberdin batzuk, adibidez, kuki bat egin dugu ere. Azkenean, ezagutza guzti hori, bai hemen sortutakoa eta bai hainbat ikastetxetan sortutako ezagutza, irakasleen artean edatpena egiten da, transferientzi hori egiten da, eta ezagutza hori irakasleen bitartez gure ikasleetara pasatzen da. Kaixo Alberto, hemen inguruko errepidetan 15ean edo 10ean pasatzen diren gideariek pentsatuko duten, nik neronek egiten dudan bezala, zer da eraikin beltze karratu hori? Eraikina berezia da, baina barruan egiten dena nahiko arrunta da. Aribenasa da, etxarrengo aribenasa, eta bertan egiten dena da oloa zelaietatik elikagaian bihurtu. Zuek oloa prozesatzen duzue irina, eta irina baino beste produktu batzuk gehiago bihurtzeko. Ateratzen dena da malutak, irina eta salbatua, erosaila. Bertako oloa erabiltzen duzue? Mundu osoko baritatek ekartzen ditugu, bertako nekazariek alden eta olo baritaterik onena
ekoizteko. Gure asmoa da, momentuz ezin dugu bertako loa bakarrekin ez dagoelako, ez dugulako aurkitzen, da importatu egin behar dugu, baina gure helburua jarraitzen du bertako, bertako 0 kilometro. Hori da. Hori da, eraikina handia da, gertutik ikusiko duzue, baina zergatik behar du hain handia, hain garai, hain altua? Teorian altuago izan beharko litzateke, fabrikari begira. Zergatik guk altuera erabiltzen dugulako, gravitatea erabiltzen dugu transporte bezala, eta gravitatea lortzeko altuera behar dugu. Gure prozesua vertikalak dira, da prozesu hortan egiten duguna da igo, da hor aske itxi, da askatasun horrek gravitateari izten dio lan egiten, da gravitateak eramaten du produktua beste makina batetik bestera. Ikusiko dugu gertutik eta barrutik? Bazen, barrutik. Bazen. Bueno, Alberto, prozesuaren hasierara ekarri gaitutu, hemen hasten da dena, ez da? Hasi, guk egiten duguna da oloa zelaietatik, elikagaian bihurtu, da kamioia etortzen denean, horma honen atzean deskargatzen du, garbiketa harin badago, da gero garbiketa hartatik siloetara datuen. Siloak berez dira, bodega bezalako bodega handi bat, bodega hori bananduta dago 12 zatitan, zati bakoitzan egin ahal duguna da oloa sailkatu, zelda bakoitzean duguna da 500.000 kilotako ahalmena, Eta guztira? 12 kilo, 6.000 tona. Grabatzen hasi aurretik aipatu didazu jendea, ona bisitan etortzen dean esaten duen, hemen ez da ikusten, ezer, baina hemen bai, zulotxo horietatik bai ikusten dela oloa, alea. Prozesuz itxia da, seguritatea behar da, gua eiten ari garen elikagaia da, da elikagaia batez ere segurua izan behar. Hori da, horregatik jantzi gara. Orain beko solairuan gaude, ez da? Nola igotzen duzu, oloa? Erabiltzen ditugu, mota bi, lehenengoa da mekanikoki egiten duguna da gerriko bat moduko elebadore bat, da hor doa oloa hartzen da goian, bandejan bota egiten da, katillu batzuk, da katillu hori egiten duena da, oloa bota, da gravitateari bere lana egiten itxi. Da oloak azalik ez duenean, behin zurituta dagoenean, egiten duguna da neumatikoki. Haizea sartzen da gorantza dela. Orain guk egin behar duguna da, gorantzako bidea, ez da? Bueno, nondik? Hemetik? Hemetik, gozatik. Silotik 7. solairura joan gara, nun berez planta barruan dena hasten den tokia. Lehenengo prozesua garbiketa da, oloak garbitu egin behar dugu, behin garbituta egiten duguna da laban sartu. Temperatura igo, umetatea ere igo, ur-lurruna sartzen diogu, da horren ondorioz gertatzen dira gauza bi. Lehenengo gauza da, entzimak desaktibatu egiten ditugula, etxeko intxaurrak eta urrei eta gertatzen zaren bezala enrantziatu egin aldira. Mindu egin daitezke. Zapore txarra hartzen duela. Eta gero, egiten duguna da, gure oloak, gure alea produktu dituen zapore berezi hori hor laban ematen dira. Zigortu edo. Behin labatik, oloa zuritu egin behar dugu, azalak kendu, oloaren neurria adibidez arrozaren antzerakoa da, oso txikia da, oso zaila azalak kentzekoa, da oso prozesu klabea guretzako. Ze kalitate parametro bat da, azalik ez egotea. Makinek esaten dutenean zurititat dagoela, makinarik onena ero teknologikoki aurreratu denera, doa, da deitzen dela Sortex. Bizio artifizialeko makina bada, da hor egiten ditugu prozesu bi. Lehenengo prozesua granu beltzak, kaixoak eta zapore txarrekoak kentzen ditugu, prozesutik atara egiten ditugu. Da bigarren pausua da azala. Baliteke granuren batek azala izatea, da orduan makina horrek egiten duena da ikusi eta kendu, prozesutik kendu.
olo jauzi hori egiten duena da zabaldu, da kamera egiten dutena da ikusi, da granuren bat txarto badago, ero berak interpretatzen duela txarto badago, espazioan kokatu egiten du, da hemen sopladore badaukagu, honek haize bolada fortitz bat botatzen du, da granoa kanpora. Eta hori guztia milisegundu baino gutxiagoa. Urreko pausoa, ezkoek nola deitzen diozu? Perla. Perla deitzen diozu. Perla gabe. Olo perla. Olo perla. Gure lehenengoko salmentarako dugun produktua, eta aldi berean da gure oloak, irina eta beste produktua lortzeko behar duguna. Perlatatik egin alduguna da laminadoretan sartu, laminadoretan egiten duguna da malutak lortu. Maluta horiek izan aldira maluta osoak eta bigunak, ebakiak, moztuak. Da gero maluta hori oztu eta lehortu egin behar dugu. Hala ere, jende gutxi ikusi du. Goitik berako bidaia horretan. Fabrikaren volumenarekin konparatuta, ez da jente asko ikusten, normala da gure teknologian, automatizazio nivela oso nahiko altua da, baina pertsona gutxi ditugu egia da, baina ditugun pertsonak oso garrantzitsuak dira. Bai, hemen dago hori da. Kontrol gelan gaude eta hauek guztiek kontrolatzen dute eraikin osoan gertatzen. Hori da, kontrol programak duena da makina guztien grafikoa, da hor ikusten dugu kolore kodigo bezalako bat daukagu, da kolore horien arabera, hemen turnorik onena da, hemen dagoena lasai egotea da. Eta orain gelditzen zaigu azken fasea, ez da? Poltsatan sartzea. Betxe bukatzen da oloaren bidaia, ikusi dugu nola egiten duen bidea. Oloak, aletik, olo perlatua, malutak, irina, zaila, maluta txikiagoak, eta hauek zuen produktuak, ez da zuen marka propioa. Oloa, merkatuan ez da hain ezaguna, da gure helburua da, alearen bidez, oloaren kontsumizioa gorantza joate. Hala ere, pixka bat aurrera begiratu dezagun, etorkizunera ez da, larrialdi klimatikoa hortxe dago. Zer gertatzen da oloarekin edo zer gertatuko da? Oloa produktu natural bat da. Produktu naturala izan da, klimaren influentzia du. Influentzia horrek klimaren aldaketa kontra doa, klimaren aldaketa ikusten ari garena da, uda batez ere aurreratu egiten dela, da oloak egiten duena da evapotranspirazio handia du. Hori izerdia bota. Ura behar du. Ura asko behar du, izerdi asko botatzen duelako. Da ur hori klimatik espadator, da gertatzen ari dena da, ez dagoela ura da temperatura altuagoak direla, oloa sufritzen ari dela. Eta zein da horri aurre egiteko plana? Bueno, bat teknologia, zenbat eta teknologia gehiago izan, teorian kalitate gutxiagoko oloa prozesatu alduzu, eta beste bat da, barietate desberdinak testatu, da ikusia barietaten bat badagoen, horren temperatura altuei eta hobeto egokitzen dena. Egokitu, larrialdi klimatikoarekin etorriko diren baldintza hori da, berrietara, ezta? Oso ondo Alberto, eskerrik asko, bidaia bitxi honetan gidari izateagatik. Zegoet, eskerrik asko, biztaitek. Erabat urbanizatutako Hondarribiako eremu honetan, antzinako garaien lekukoa da Santa Engrazia ermita. Mendia alde batera eta itsasoa bestera, 16. mendean industria handi baten erdigunea zela jakindute ikertzaileek, errotarrien industriaren erdigunea hain zuzen. Izan ere, harriak ezinbestekoak ziren irina egiteko, eta baita ere, beste gai asko txikitzeko, besteak beste bolbora. Orduan, ekonomiaren baitan ezinbestekoa da tresna bada. Guk
definitu duguna da ez ezaguna zen industria baten existentzia. 2018an testamendu zahar bat aurkitu zuten Juanes de Aldasoro argin maisuak hiltzera zioanean sinatutakoa. Bertan aipatzen dira 260 errotarri, 100 Santa Engrazia ermitaren atarian itsasoratzeko zain zeudenak, beste 100 mendian eta 60 Pontevedrara bidalita. Volumen ikaragarria da, eta garaiko errotarri batek 15 bat dukat balio zituen, eta taldeko batek estimazio bat egin du, eta 15 dukat izango lirateke gaur egungo 3.000 euro inguru. Horrek esan nahi du, hiltzera joan unean, argin maisuak bazitula 260 errotarri bakoitza 3.000 euroko balioarekin merkatuan. Artxiboak arakatuz lortu dute industria handiaren berri. Gipuzkoa, Portugal eta Espainiako artxiboetan egindako miaketa ordu luzeen emaitza da. Zifra zehatzak ez dakizkit, baina 1.000 foliotatik gora ikertuta daude, lanordu ikaragarri pila bat, artxibo asko ere ikertu dira. Ikerketa lan horren bidez, Aranzadi Zientzia Elkarteko eta Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzaileek argitu dute, Hondarribiarrek sare trinko bat osatzen zutela, Atlantikoaren bi aldeak konektatzen zituen merkataritzaguneetan. Horrek bermatzen zuen errotarrien esportazioa. Hipotesi nagusi batekin lan egin dute. Errotarriak Hondarribiatik Ameriketara bidaltzen zirela. Eta oraingoz Atlantikoaren beste aldekoaren konfirmaziorik ez bada ere, harriek bide luzea egiten zutela baieztatu dute. Artxiboetako dokumentazioak erakutsi diguna da, Hondarribin kargatzen zirela errotarriak Andaluziara, Galiziara, Kanarietara edo Madeirara eramateko. Bazeuden Hondarribiarrak hemendik errotarriak esportatzen, bazeuden Kadiz, Sevillan edo Tenerifen Hondarribiarrak hemendik zihoazen kargamentuak hartzen, eta Hondarribiar horiek beraiek topatu ditugu baita Ameriketara bidaiak egiten joan etorrian, beste merkagaiak eramaten, eta zergatik ez, hori da falta izan zaigun, puzlearen pizatxo txikia Hondarribian egindako errotarri bat eramaten. Artxibo lana landa lanarekin uztartu dute Aranzadi Zientzia Elkarteko Joseba Alonsok eta Euskal Herriko Unibertsitateko Denis Alvarezek haien taldekideekin batera. Dokumentuek aipatzen zituzten harriak bilatzeari ekin zioten eta urruti gabe aurkitu zituzten Hondarribian bertan Jaizkibel mendian. Begi zailduekin hemengo belardiak begiratu ezkero, harrietan arginek utzitako arrastoak aurkitu daitezken nahi. Hondarribiatik hasi eta Pasaiaraino 7-8 harrobi identifikatu dituzte eta lekuan bertan bukatu gabe utzitako 20 bat harri. Hemen egin dute klak, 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 eta gero buelta emate zaio. Hau abandonatuta dago, tokatzen danagatik, edo buskatu intzan, edo azpitik ez da polita, o dan arrazoiagatik. Eta ez dute jetxi dute honeaino, eta ez dute gehiago jetxi. Pikotxan markak ikusten dira. Errotarriak egiteko tekniken berri ere ematen dute harriek. Honako honi adibidez, gurutze bat landu zioten. Ikusten dena da, baditula bi ardatz eginda. Hau da, harria jandute bi ardatz horien arabera, eta horrekin markatu dutena da nolait esateko kota zero bat. Arginek bazekiten zer egin behar zutena zen kuadrantetako bat, bakoitza, kota zero horretaraino jeistea. Hau da, harri guztia maila berean eta momentu berean jetxi beharrean, marka honekin bazekiten ze alturataraino lan egin behar zen, ze alturataraino pikatu beharra zeukaten harria. Beste pieza batean, teknika ezberdin batekin hasi ziren lanean. Hemen dagoena da, harrian bertan, egindako hasitako errotarri bat. Ikusten da, hemendik hasi, perfilatuta nola dagoen errotarri guztia, honeaino, eta gero bertan bera gelditu zen.
Jaizkibel gainean, lurrak zentimetro gutxiko sakonera du. Azpiko harriak, pikotx eta falken arrastoak biztan ditu eta paisaiak berak industriaaren seinaleak erakusten ditu. Errotarriak bilatzera etorri ginen mendira, noski, baina erakutsi ziguna zen, bazegola esaldugun industria horren baitan harria ateratzeko prozesu jarrai bat. Hau balin bada, egun edo garai hartan gelditu zen lurraren maila, mendia apurka-apurka jaten joan zirela. Begiratzen balin bada, ikusten da nola mendian olako olatu modukoak egiten dituen bailarak. Eta izan daitezke halako guztiaketaren ondorioa. Artxibo horriek eta mendiko harriek osatzen duten istorioa, aurten liburu batean argitara emango da. Eta irina, eotu ostean saioa amaitzeko, oraindik eta txikiagoa den mundu batean murgilduko gara. Mundu subatomikoan. Izan ere, aste honetan jarri duten Nanogune ikerketa zentroaren dorre kuantikoaren lehen harria. 1500 metro karratu izango dituen azpiegitura zientifiko berri honek, Euskal Autonomia Erkidegoko zientzia, teknologia eta berrikuntza ekosistema indartzea du helburu. Bertan, hardware kuantikoa egingo dugu. Hau da, txip kuantikoak diseinatu, balioetsi eta garatuko ditugu. Material erdieroan lehen teknologian oinarritutako txip kuantikoen garapenean aitzindaria den Britainia handiko Quantum Motion enpresak ere bertan kokatuko du bere filial donostiarra. Horrek, aukera emango dio Nanoguneri Quantum Motionek urteetan garatu duen erdieroan le industriaren azpiegituraz eta ezagutzaz baliatzeko. Txip kuantikoak egiteko bit kuantikoak behar ditugu. Qbitak. Guk erabiliko dugun bit kuantiko ez da izango eraztun supereroalea. Guk erabiliko dugu siliziozko egitura ñimino bat. Horri esaten diogu puntu kuantiko bat nanometro gutxi batzuk dituena. Hau da, nanoeskalan dagoena. Teknologia hori abantailatsua izango da, hor gaurko elektronikarako urteetan garatu diren siliziozko plataformak erabili ahal izango ditugulako. Besteak beste, ordenagailu kuantikoen prozesadoretan erabiliko dira txip kuantikoak. Prozesadore horien bidez, erronka konplexuei helduko zaie, badibidez, farmako berrien edo material jasangarri berrien diseinuan. Azken urteotan teknologia kuantikoak bultzatzeko eta nazioarteko arlo horretan erreferente bilakatzeko abiatu den estrategiaren beste pauso bat da dorre kuantikoa. Hemendik metro gutxira instalatuko dute, baita ere, Europako lehen superordenagailu kuantikoetako bat, Basque Quantum proiektuaren barruan. Lanak amaitzen dituztenean, itzuliko gara hemen zer egiten duten kontatzera. Datorren asterarte, agur!